Bueno, ba, prez du irugarren jaialdia, kriston ilusiarekin antolatu du, kanpuko jende gorrak eta entzulak eta etorriko dira. Eta jaialdi honetan, zein hizkuntza izango dugu, azpitituluak ere bai, eta itzulpena izango dugu, ahotsa entzun ahalko duzue, ba, zenan jaialdi ireki bat izango delako. Datorren ostegunean hasiko gara, Tolosako Zineklubarekin elkarlan egindako ekintza batekin. El abrazo de los peces pelikula ikusiko dugu, non agertzen den aur gorritxu bat duen familia baten historia, historia nahiko gogorra, baina gizarteak nik uste ikusi beharrekoa. Ostiralean hiru pelikula ikusiko ditugu eta txarla txiki bat izango dugu eskola ezberdinetatik etorriko direlako. Eta gero larun batean 17 pelikula ikusiko ditugu, 17 laburmetrai, bai Espainiar estatuan mailan, bai Madrid, Murcia, Tenerife, Zaragoza eta gainontzetik. Eta atzerritik ere bai, frantsesak, italiarrak, ingelesak, ukraniarrak etorriko dira, euren lanak aurkezten. Eta gero sario banek eta bat izango dugu, bi aktore famatu izango ditugu, Ainhoa Hierbe, eta Espainiar mailan bilbotarra izanagatik ere Espainian diarduena, Goizalde, eta eurekin jardun dugu, ilusio handia dugu.